Bueno, bera Jon da, nire anaia, 28 urte ditu. Xabier López da, nik uste dut ez duela aurkezpenik behar. Zurlari oso potentea, olatu handi. Bueno, hori beti berak esango du, bere adinerako superheldua dela, baina 28 urterekin ja nik uste badaukadala heldutasun maila bat Xabierrek ez daukana. Pixkat desordenatuan naiz, así que uste dut... Ni ordenatuago eta ez desordenatuago. Hortxe gaude. Igual gazteago ginena onbera, baina orain igual nik berari. Kamiseta eta beste gunean. xamarra. Bai, igual gazetan eta beti Xabier izan da trampatiena. Egia esan bada, bai. Biok atatzen gara oso gutxi parrandan. Hombre, eta berandago ni, porque nire anaia normalian ordu batetan ja... Ez nuen asko irauten. Igual zu, igual zara pixka más pijín horretarako, ez? Ez duzu? Bai, igual. Nik uste dut hau argi dagoela, Xabier? Bera dago dakalako neska 10 urtez, ja. Neskezan aurretik, ere igual ligatu izan alko nuke, baina nik uste dut zuk desienteaz gehiago ligatu duzula zure bizitan, ni baino, ez? Igual, bai. Hori baita nik. Ez que ez dut irantzun behar, porque berak erantzutegu badakilako zakara. Ez urra esan behar.